para parecer listo. Para que parezca que había un plan detrás. Sí, acabo de sacar, ¿verdad? Sí. Bueno, que acaba la promoción ahora porque no las podía solapar, lógicamente, pero... ¿Ya las retomas? Un libro de relatos, no. Muy buenos días. Egunon, Bienvenidos. ongi etorri bienvenidas a esta rueda de prensa. prentsa aurreko honetara, Radio Televisión Espainolaren prentsa aurreko honetara dakizuen bezala, RTV dugu maxima bat, gu zinema gara. Beraz, etxe hau film askoren motorra da, gure herrialderen ikusentzunezkoan ez da bakarrik esaten dugun gauza bat, baizik eta errealitatea ere bada. Bihurtu da plataforma bat, katalogo handia duena, film katalogo handia duena, bereziki Espainiar zinema. Une honetan, 300 film Espainiar baina gehiago ditu, gehien bat partaidetua, RTV-erekin, eta bere arrakasta sendotu egin du, eta bisitari bakarren, 193an handitu du bisitari bakarren zenbakia, kopurua. Ea zerkitzen dugun plataforma honetan, horbetek ez balin badu jetxi dezala. Buenas noches, Rodrigo. Buenas noches. Buenas noches. El mejor cine español está en RTV Play. ¿Perdón? Las películas participadas por Radio Televisión Española son las más vistas en la plataforma. Tenemos mucho que celebrar. Somos Cine se dispara y suma ya casi 33 millones de visualizaciones. Que no hay marido, que me caso yo sola. Rollo ni tú. Estás de coña. Nos recordará lo que ha ocurrido y lo que jamás debería volver a ocurrir. Más de 8 millones de usuarios han disfrutado de alguna de las películas españolas en RTV Play gratuitamente. Construimos casas para los pobres. Queremos construir 2000. Con una media de casi 500.000 de usuarios únicos al mes y más de 600.000 horas de visionado del mejor cine. Las películas más vistas. Que un profesional como tú esté interesado en trabajar con un equipo como el nuestro. Interesado no sería la palabra. ¿Cómo murió papá? Se murió de repente antes de que tú nacieras. Eres una mentirosa. Premiadas en San Sebastián. ¿Tú sabías que los franceses, en los tiempos de antes, vinieron a conquistar? Ni de meterme dinero a mí que está en la cárcel, ni de preocuparse de mis tías. Y luego, cuando podemos pensarlas tranquilamente, las cosas se ven de otra manera. Ganadoras en los Goya. No podemos tener a ese individuo ahí cuando llegue la comisión. No sé qué estoy haciendo. Lo que puedes, hija, estás haciendo lo que puedes, Amaya. No quiero tanto que no sé decirte que no. Mañana el primer vuelo nos vamos. No vamos. Me lo prometiste 2 días. RTV Play es cine. Pues es todo lo que podemos encontrar. Horixe da aurkitu dezakegun guztia RTV Playin eta gaur dakarkigu film bat eskape gargauean ere arratsalde honetan bere estreinaldia handia izango duena hemendik gertu. Gurekin daude ikusten duzuen bezala RTVko presidenta Concepción Casta Coja, Elena Sánchez Caballero aholkularia eta Ramon Colón aholkularia ere bai. Eta Jose Pastorri emango diot hitza. Zer ikusi dugu proiektu honetan RTVek erabakitzeko parte hartzea egunon. Bueno, uste dut besteak beste proiektu honetan argi eta garbi ikusi genuen Rodrigo Cortesen hortasuna. Zuzendari gisa bere opera primatik, konkursante izenekoa, okeraz banago, ez du Radio Televisión Espainolarekin kolaboratu, berriro, eta gaur egungo zuzendari honenetakoa da, eta denbora gehiagiz eraman gurekin lan egin gabe. Eta film honekin frogatzen du berriz ere Rodrigo egilea dela, eta ez ditula arauak betetzen, bere ikuspegia erakutsi nahi duela eta arrakastaz egiten duela gainera. Ikusi dugu gainera film honetan izen garrantzitsua sartu dituela Martin Scorsese ekoizle ejekutibo gisa, mugarri bat gure zinematografiarentzat. Eta zinemagile handi baten karrera sendotzen du film honek, eta talde artistiko bikaina dauka, baita ere ekoizpenean, banaketan, eta uste dugu film hau garrantzitsua izango dela urte honetan, eta espero dezagun harreman honekin jarraitu ahal izango dugula, hainbeste urteren ondoren hartu dugun harreman honetan. Eskape iritsi da Adrián Guerra, ekoizlea, Rodrigo Cortés, zuzendaria, eta bi protagonistako bat, Mario Casas eta Ana Castillo.
Elena Sánchez, zure txanda. Bueno, egunon denoi eskerrik asko hemen egoteagatik, eskaperen aurkezpenean uste dut gehien esango dugun hitza da askatasuna, prentsa aurrekoan hau da. Zinema beti askatasunez egin baitu, Rodrigo Cortesek lehenik eta behin kokatu ikusleak zu honen azara horretako, hau da kontakizun honetan. Benetan harrigarria da historia, espetxean sartu nahi duen gizon baten historia dela, inork ez du espetxera joana, baina beak bai. Bueno, Burieden ifrentzua da, Buriedekoak atera nahi du kutxa batetik eta honek sartu nahi du. Gainera kutxa batetik ateratzen zarenean normalean beste batean sartzen zara. Baina bai, askatasuna da hitza, ze film hau egiten da askatasun errotikoenetik. Seguruenez, dirudiena baino ederragoa da askatasunaren sinonimo bat baita erantzukizuna. Eta askatasuna onartzen baduzu, erantzukizunez jokatu behar duzu. Baina ikusle naizen aldetik, besteen lanak ikusten ditudanean, bertute batek eskapea iesa balin badauka, ez duela bere burua asko, besteen erabakiak hartzen ditu, ona hartzen ditu arriskuak eta norabide harrigarri batera joaten da, eta ikusleak kudeatu behar du material hori guk egiten dugun bezala ahal dugun moduan. Erantzukizuna ere eneren azalan sartzeko Mario Casas da protagonista. Pertsonaia lehertzeko zorian dago eta isolatuta dago inguruan duen mundutik. Kasko batekin agertzen da askotan, hoxe lana murgiltze fisiko eta emozionala. Pertsonaiak eramaten zaitu leku komplexu askotatik. Bai, niretzat suerte handia izan da pertsonaia hau egitea, eta bidaia elkarrekin egitea, Rodrigorekin batera, nik uste du zuzendari egokiena zela hau egiteko, eta pertsonaia komplexu hau eraikitzeko. Baina Ana ere ados egongo da nirekin, antzezleen izenean suerte handia izan dugu, azkenean gailendu dena, ezer baino lehen antzezpenak izan dira. Rodrigo nahi zuen, hartze oso luzek egiten genituen, eta beti esaten dut, hau da niretzat opari bat izan da. 10 hartze egitea jarraian 15 minutuan, eta azkenean etzara zu, azkenean bihurtu egiten zara pertsonaia. Beraz, zorionekoak izan gara horrelako zuzendari bat izateaz, eta pertsonaiak ere, hori da garrantzitsua ere filmetan, antzezpenak beraz, eneren bidaia. Nola aurkeztuko zenuke ene? Aurkeztu zure pertsonaia, nik aurkezteko ezinezkoa da. Oso garrantzitsua da. Ez dakizu nondik aterako den. Hau da, enek bizitza utzi nahi du, jetxi nahi du, ez ditu erabakiak hartu nahi du besteek berarengatik erabakiak hartzeko, eta egia esan ustekabez betetako pertsonaia bidaia horretan, eta harritu egiten zaitu etengabe. Ana, zu arreba zara, eneren arreba. Impotentziaz bizidu ezin du sinetxe ikusten duena, baina empatia oso ederrarekin ere gertatzen zaion guztiaren aurrean. Hitz egin pixka bat pertsonaia horri buruz eta Rodrigoz ere hitz egin, opari bat izan da, Rodrigoren lan egiteko moduan limboetan sartzen ginen, antzez lehentzat, arrapradan gertatzen da, baina oso interesgarria da ere, bai. Abrila eneren arreba, Abril kezkatuta bizi da, bera nahia babestu nahia, kostala kosta, baina oso tipa praktikoa da, ez da paternalista, ez da amore ematen batzuetan beldur da, baina nahia babesten saiatzen da beldurretik, eta nahi gabe argia ekartzen du. Historia honen barrura, historia kompleksu honetan, eta batzuetan, naiz eta bizkorra izan, eta divertigarria, iluntasuna ere badu eta oinazea. Beraz,
oreka jartzen saiatzen da. Zuek urteak daramatzazue Rodrigoren bidaia lagunduz, konkursarte izan ezik beti ekoetzi dituzue bere lanak, Adrian, eta beraz askatasunez lan egiten du. Beraz, horrelako filmaten alde egitean, zaila dena sailkatzen, nola izan da berarekin joatea bidaia honetan, atsegin handia da Rodrigorekin, lehen filmetik, elkarrekin egin genuen hartatik, eta gure lana ekoizle gisa, konfiantza osoa dugu Rodrigon, eta segurtasun espazio bat sortzen du, non filma egin daiteke, eta esperientzia bikaina izan dadin, eta duen argia eduki dezan, Rodrigok asko du esateko eta egiteko. Rodrigo, jendeak pentsatuko du, historio nondik sortzen da. Hau da, Enrique Rubioren eleberri horren isla osoa da, Aspergerra du, eta, zurea egin duzu historioa azkenean. Novela eleberri horretatik hasten da, oso desberdina da, Eskape irakurri nuen duela 8 urte, oso kontakizun desberdina zen, 18 urteko mutiko bada, Aspergerra da, gizartetik kanpo ezi dute, giza kontakturik gabe, eta erreakzionatu egin behar du sisteman, aurrean, sistemara botatzen dutenean. Eta esan nion, idatzita dagoen moduan ez dakit. Ezingo nuke egokitu filmera izango litzateke txosten zientifiko bat, baina ez da zinematografikoa. Baina denbora igaroala buruan galdu zitzaidan, eta erreker esan nion, baimena ematen badiazu, traizionatzeko, filma hau mendiko trenaren atzekoa izango da, ez? Eta esan nion, uste badidazu, historioa pixkat aldatzen eta bere espiritua traizionatzen, pres nago krampoi batzuk erosteko, piolet bat erosteko eta gainditzeko. Divertigarri izan zen, ze gidoia irakurtzean esan zean, mila esker izenburua respetatzeagatik ez zidan ironiaz esan, asko gustatu zitzaidelako, eta hizkuntza berri bat aurkitu behar nuen beste pertsonai batekin, beste protagonista batzuekin. Gureak ez du Aspergerrik. Ezakigu egia esan ze gertatzen zaion. Batzuetan referentzia hori erabiltzen zenuen, batzuetan bere gorputzaren jarrera, edo pertsonaia manipulazioa zen, hau da berak erabakia hartuta du, edo zen horma zehartzekatzeko modukoa, eta ezin duzu zigortu, ze zigortzen balin baduzu hori da berak nahi duen hori. Beraz, paradoja ikaragarria, oso zaila da aurre hartzea ikusleari, zaila gertatzen zaio aurretik joatea, ze dena alderantzez gertatzen da. Rodrigok esan duen oso interesgarria da, ze tokitatik eraiki zenuen, animaliak, Asperger duen jendea, autismoa, nolabait deskonektatuta dagoen jendea. Ez dugu hortik ukitu izan nahi gaia, nik kantzazile gisa, proposatu nion, ikerketa lan bat egitea, zentzugu guztietan, baina Rodrigok esan zian ez gure pertsonaia sortuko genuela gure historioa. Beraz, fisikoki hasi ginen, lanean, nahi ninduen argalagoa izan edin, bizarra ustea, eta anarekin ere bai. Hasi ginen gauza probatzen gorputzarekin, motela hitz egiten, hori zen komplikatuena niretzat, ze kontrara ni joan beti interpretazioan sekuentzietan. Baina aurkitu genuen entseguetan eta gero filmaketan. Nik uste du lehen egunetan aurkitu genuela hasieran ez zuen hitz egiten, gogoratzen naiz, niako junatuan nengoela ze aste eta piko pasa, hizketan hasi zen pertsonaia eta esaten zian Rodrigo, jakentzazu, enek bihar hitz egingo duela. Baina
probatzen joan ginen, jolasten, eta azkenean hau izan zen, jolastea eta ondo pasatzea. Eta iritsi ginen puntu gorenera orain probatu hau, eta hortik aurrera hasi ginen neurtzen, eta ertz askotako pertsonaia sortu genuen, eta jolas etengabea izan zen. Pentsatzen ari nintzen, zuei gidoi hau iristen bazaizu eta irakurtzen badezue. Jakin gabe zein den zuzendaria, ez dakit abentura honetan sartuko zineten. Hau da, zuzendariak Rodrigo Cortesek eskutik hartzea, gidoiaren gain, proposamen oso eroa da. Ez dakit horrela ikusten duzu, nik esango nuke baietz. Hau da, nik gidoia irakurriz sentitu nuen zerbait. Hau da, antzezlea izateaz gain, hau da, Rodrigo Cortes badago, konfiantzan ikusten duzu zure burua, baina ikusle gisa, bazegoen zerbait, ez nuen ondo ulertzen hasieran, ezin sailkatu ze film zen, nola gauzatuko zen, ze ez zen ezaguna, ez zeukan inolako zerikusirik beste zerekin. Eta, ikusi behar nuen nolakoa zen, beraz, jakin ikaragarria sentitu nuen. Eta gidoi bat irakurtzean, badakizu, astentzeanean eta ez diozunean irakurtzeari uste, sensazio hona mantzian. Interesgarria da. Bai, Rodrigo, berba da, ez esango nion, bai, ulertzen du. Marioren implikazio mailak ez du zer ikusirik nirearekin. Ze, igeri lekura jauzi egin behar duzu. Ni jauzi egin dut, irauli naiz, egiten ari naizena, pixkate erotzen ari naiz benetan. Burua joan egiten zitzaidan. Hartzeak bukatu eta esaten nion dardarkari naiz ez dakit non nagoen. Beraz irakurtzen dudanean eta ikusten dudanean Rodrigo hor dagoela, esan nuen bai aurrera bestela kostatu egingo zitzaidan. Ez dakit, gelituko nintzen, pixkat atzeago bezala. Zergatik Mario Casas, Rodrigo? Antzezle bikaina delako, eta gaina gerlaria. Eta gaina pixkat ausarta da, eta benetan 8. solairutik bere bura botatzea bilatzen du, oso ausarta da Antzezle gisa. Eta eman nion egin duetako bakarra, hau gero beste gauza batzutan pasatzen, baina konfiantza. Zerbait oso berezia moderatu bertzen, baina bera diluituko entzen mundu horretan. Ez duz imaginatzen zein den bere erantzukizuna Antzezle gisa. Hori kontatu dezake. Anak, obsesiboa da bere burua desegiteko momentuan. Lan egitean oso gutxi hitz egiten genuen arrazoia erabili, nik adjetiboak erabiltzen nituen, baina ez, esan genuen ez ditugu etiketak erabiliko. Gorputzaren egiatik lan egingo dugu eta egiazko espazioak aurkituko ditugu. Eta hori batzuetan egiten da baldintzak sortuz gauzak gertatzeko. Eta batzuetan, 30 minutu egoten ginen moztu gabe. Hori ez da kontrolik ez genuela. Behin aurkitzen duzunean zer nahi duzun eta hor badago mundu guztiari eskatzen diozu lehen posiziora juteko, moztu esan gabe ze horrela energia disolbatu egiten da. Eta ziklo batzuen ondoren, beraiek bere ikerketan, iristen ziren leku batzuetara non jadanik ez duten pentsatzen, ezin zuten pentsatu. Eta moztu esaten zenuenean, Mario ikusten zenuen esnatzen. Ez dakit zer egin dudan, eta ez dakit non egon naizen. Ekarri kafe bat ematen nion, eta joan egiten zen. Eta zuk urrengo planoa prestatzen zenuen. Konfiantza hori oso ederra da, opari bada, ze utzi egiten dizu gero muntaian gauza asko modelatzen, baina konfiantza behar duzu. Talentu hori duten, Antzezleak barituzu, Ana Castillo, benetan gaitasun handiko emakumea da, Defini ere, Pepe Sakristan, Jose Maria Pou, Blanca Portillo, bigarren mailakoak ere oso onak dira, bai. Baina gainera konfiantza behar duzu. Gero zerbait gertatuko da muntaian, Antzezle bat asko arriskatu daiteke, sentitzen badu, babestuta dagoela, sentitzen badu, itsasontzia gidatuta dagoela. Gero, Antzezle batek zugan konfiantza balin badu esan diezaiokezu areago.
joateko, ez badu funtzionatzen ez duzu erabiliko. Eta gero gauzak modelatuko dituzu benetako distirak erabiliz. Eta gainera hori egin behar du zuzendari batek babestu eta oratu antzezlek egiten duten esposizio hori. Maria? Barkatu. Amaituz noa ez, bai. Adrian, filma benetan oso ondo eginda dago. Eta seguruenez ematen duena, baina bitarteko gehiago izan ditu, zaila izan da finantzatzen gure karreran. Uste dut 18 finantzaketa iturri genituela. Eta eszena batzuetan ez genekien dirua izango genuen ordaintzeko. Dirua badugu autoa filmatuko dugu bestela ez. Eta nik uste dut kapitain bikaina izan dugula ze irudimenez eta eszenaratzearekin egoera asko konpondu zituen. Bestela ez genekien nola konponduko genituen bide espetxea, ez da espetxea, fabrika bat da, lantegi bat, nahiko zarkitua. Eta horrela aurkitu genuen, dortasuna eman genion eta utzi genion film egiten ere bai. Zuzendari handi baten kasuan. Eta horrela, istripu zoriontsuak ere gertatu dira, arazoak, eta horri buelta eman diezaiokegu bere estetika aurkitzen duen horretan, eta bere neurria ere bai. Radio Televisión Española sartzea ere garrantzitsua izango zen filmarentzat, eta baita ere ze askatasunez lan egiten den Televisión Españolatik, hau da ez dagoela, ez dela saiatzen, ez zera aldatzen egilea errespetatzen da, kolaborazio zoragarria izan da, babesa izan da, tartean sartu gabe, eta horrela filma altxatzen hasi ginen eta lankidetza errespetu osoz eginda adiskidetasunean oinarrituta. Etorkizuna errepikatzen dugun gauza askoz hitz egin dezakegu, muntaketa benetan zoragarri izan da. Rodrigo berak egiten du montaia, baina hemen bukatuko dugu esanez, ametsak bete egiten direla eta Scorsese ere atzean dagoela. Berak eraman zituen zinema maitatzera, zirkuloa istea bezala, gauzak lortu daitezke bizitzan. Bai, esplikazina da, sorginkeria ematen du, 13 urteko mutiko batekin hasten da zinemari begiratu Salamancan ze pelikula ikusiko duen, eta pentsatuz bilarren polinumanen hori ondo egongo dela, eta honela bukatzen du, gogoratzena ez sentitu nuela, pantailan pasatzen zen hori, zinema baino zerbait gehiago zela, eta leherarazi egiten zituela zentzumenak, eta posibletzen beste disiplina batean, eta zirkulua modu honetan, azalezin honetan istea, eta hemen egotea, eta zure referentzia dena profesionalki baita jarrera gisa, eta irakasle gisa zure ondoan egotea, leialtasunez, errespetuz, eta zuhurtasunez, benetan ezin dut azaldu. Suerte handia bide honetan, Donostian hasten den honetan, gala arratzaldean izango da, eta urriaren 21an estrenatu egingo da. Oraindik ikusi ez duenarentzat. Maria, hitza duzu. Arratsaldeon estrenaldia hemen Donostian, Eskaperen estrenaldian, etxe honetan RTV. Ospatu egiten ditugu film horiek guztiak, gu parte hartzen ditugu film horiek guztiak. RTV y el Festival de San Sebastián. Como yo te amo, una historia de amor. Nadie te amará. Al cine. Nadie te amará. Nadie porque yo te amo con la fuerza de los mares, yo te amo con el ímpetu del viento, yo te amo en la distancia y en el tiempo, yo te amo con mi alma y con mi sangre, yo te amo como el niño a su mañana, yo te amo como el hombre a su recuerdo, yo te amo a puro grito y en silencio, yo te amo de una forma sobrehumana, yo. Como
patrocinador oficial del festival y participando en 10 de las películas seleccionadas. Nuestro compromiso con el cine español es cada vez más fuerte. Una historia de amor de las que nunca tienen fin. RTV, somos cine. Tiene la palabra Concepción. Hitza du Concepción Cascajosak, Radio Televisión Espainolako presidenteak. Hola, buenos días a todos. Kaixo, egunon denoi, eskerrik asko etortzeagatik. Barkatu nire hotzaren kalitate eskasa, baina badakizu zer den Donostiako zinemaldia. Oso pozik nago, hemen egoteagatik, aste honetan, nik ere txikitan izan dituen amets batzuk Rodrigo egia bihurtu zirelako zuk, Martin Scorseseren filmak ikusi zenuen, eta nik pertsona bat ezagutu nuen abokatutza arloan lan egin zuena transizioan 16 urterekin, eta aste honetan, aste artean, sail bat estrenatu genuen prime timeen esperientzia aztezina eta ikusle arrakasta izan duguna. Nik uste dut ari ikusezinek konektatzen gaituztela. Ana Castillo ere epaimaikide gisa egon zen hemen duela urte batzuetan, berarekin egon nintzen, beraz polita da denbora izatea ospatzeko, hau da, ametsak egia bihurtzen direla zinemaldia bezalako leku batean, behar bada leku guztiz privilegiatu. Leku honetan, zuek bezalako pertsonak, artistak, sortzaileak, askotan lehen aldiz ikusten duzue zuen lana pantailan, beste pertsona batzuekin, eta zure ametsak nora gauzatzen diren ikusten dituzue. Zineman askotan hitz egiten da industria gisa, eta azken urteetan ahaleginduna gara balioan jartzen Espainiako zinema industria sortzaile gisa. Nire iritziz historian lehen aldiz lortu dugu hori egiten, eta orain balioan jartzen ari gara ikusentzunezko ekoizpenak, filmaketak, bigarren mailako enpleguak, eta ez dugu erreferentzia hori galdu behar, hau da, beste narratiba batzuk lantzeko. Espainiar zinemarekin ikuste du kalte egin diotenak zinemari, baina baita kalte egin digutenak gizarte gisa. Hau da, ahaztu, zinemare kultura da, elkartzen gaitu, bereziki korporazioaren kasuan, Radio Televisión Espainolan, ez soilik lege araudiagatik, baizik eta konbikzioz apustu garrantzitsua egin da zinemaren alde, hizkuntzak ofizialetan, duela urte bete zinemaldi irabazi zuen filmak eginkizun horren emaitza izan zen. Espainiar zinemak ere balio digu aniztasun geografikoa ulertzeko, badira film batzuk garatzen direnak Madrilen, baina beste batzuk. Beste leku askotan, iparraldean, hegoaldean, uhartetan, hiri autonomoetan, azkenean uste dut zinema errealitate geografikorako leiho bat ere dela balio garrantzitsua da. Elementu horrek uzten digu ere gure burua ulertzen gizarte gisa askoz ere modua beratsagoa, askoz ere anitzagoa. Uste dut gero ikusentzunezko Espainiar anitzagoa ikusiko ditugu beste hizkuntza batzuekin, azentu gehiagorekin, kolore gehiagorekin, aberastasun gehiago maila guztietan, gorputz normatiboekin, pertsonen adierazpena desgaitasuna dutenean, hain zuzen ere dulakun batzuk sortu dugu korporazioan aholkulari baten irudia lagunduko diguna hobeto lantzen talde berezi, babes berezia behar duten taldeak, garrantzitsua da referentziak gisa hartzea, eta noski zinema gero eta igualitariagoa, berdinzaleagoa izan behar du. Hau da,
Baina egia da, uste dut Radio Televisión Españolak apustu bat egin duela, beste inork egin ez duen bezala Espainiako testuinguruan, eta hori argi eta garbi esan behar da. Inork ez du horren beste apustu egin emakumeen zinemaren alde guk egin dugun bezala. Eta araudiatik egin dugu. Eta ezin da ulertu Espainiako zinemaren eraldaketa prozesua gauzatu egin da Malagan, Donostian, Berlinen, sariak lortu direlako Goiatan ere bai. Horretarako beti Radio Televisión Españolaren babesa, emakumeek zuzendua, eta emakumeengan sinesten, beste inork sinesten ez zuenean. Eta kasu askotan, hainbat operadore. Askotan, iruditzen zitzaien emakumeek zuzendutako zinema bigarren mailakoa zela. Emakumeek zuzendutako zinema, ez da bigarren mailakoa. Obligazio morala da gizarte espainiarrak du, iruditeria emakumearen mundua ere irudikatuta egon dedin pantailan. Eta gainera ikusiko duzue publikatzen diren datuetan, berdintasun behatokian, bilakaera, zinema mailetan aldatu egin da. Eta atalase, berdintasunaren atalasea gainditu egin da, ez da bakarrik lehenengoa babesten, bigarrena, hirugarrena, laugarrena ere bai. Eta horrela berdintasun datuak izango ditugu, bete diren kupoak errespetatzen Europako testuinguruan. Eskerrik asko zinema eta fikzio taldeari, Radio Televisión Españolan, Jose Pastorrek hor lidergoa du, Gervasio Iglesias ere ari agur bat, gogoratzen ez izan genuen elkarrizketa bat hemendik gertu. Lan honetan hasi bertzuenean, Gervasio ekoizpenetik etorri zen, eszentzian zegoen langilea zen Radio Televisión Española, berriz ere txertatu da, eta Maite Pisonerren aginte hartu du bere eskuetan. Balioan jarri nahi ditut, haiek landutako elementu batzuk. Eta aitortu nahi duzuen lana, noski, iruditzen zait garrantzitsua erreferentziat izatea ikus-entzunezkoaren ekosistemak ez duela zer ikusirik duela 10-20 urte genuenarekin. Aldatzea, bilakatzea, ulertzea, ze rol izan behar duen korporazio batek gurea bezalakoa ikus-entzunezko testuinguruan. Konplexua da, baina aldatzea eta bilakatzea eta eraldatzea oso ausarta da. Beti badira indarrak, saiestu egiten dituztenak eraldaketak eta aldaketak eta gauzak ez dituena desberdinekin nahi, eskerrik asko, arlo honetan egin den lanagatik, ulertu delako ze behar duen Espainiako ikus-entzunezkoak zentzu horretan, eta hain zuzen ere bat egin ekoizleekin bilera izan genuen ekoizleen elkarteekin entzuteko eta notak hartzeko, oharrak hartzeko eta lan hildoak ezartzeko, lankidetza ezartzeko, eta gainera banaketek zailekin, erakusleekin ere elkartu ginen. Azken batean, batzuek suziriak diseinatzen dituzte eta egiten dituzte, baina gero plataformak badaude jaurtitzeko. Eta horiek dira zinemaldiak. Gauza asko iragarriko dira, denbora igaro ala, hilabete hauetan, sail monografikoak egingo dira, zinemaldiak ere bultzatuko dira, datozen hilabetetan egingo diren haietan, baina azpimarratu nahi dituzke bi, bata da, laburmetraiaren aldeko apustua, talentu berriak, sortzaileak babesteko bere karreraren hasieratik, apustu garrantzitsua egingo dugu laburmetrai zinemaldiekin han egoteko laguntzeko.
Besterik gabe antena eskubide erosleak bakarrik ez izateko. Eta gainera ideia laborategi bat izan nahi dugu, eta proiektu hazitegi bat. Beraz, garrantzitsua da korporazioak apustu hori egin dezan, ahots eta begirada berrien alde. Bereziki gizarteak aldatu egiten direlako mundu aldatzen da. Gaur egun Espainiako gizartea aldatzen ari da bizkor biztu biztuan. Gero eta aberatsagoak gara eta gero eta anitzagoak, eta uste dut aberaste moduetako bada hain zuzen ere gazte sortzaileei laguntza bere ametsa egia bihurtu nahi dutenak. Beraz, horixe esan nahi nuen, eskerrak benetan talde osoari, filmetako talde guztiei, gaur oso egun ederra baita, eta oso hunkigarria. Eta eskerrak eman Jose Luis Rebordinosi zuzendariari, hitzarmen bat sinatu dugu 3 urteko lankidetzarako, kanal bat dugu RTV-en Donostia zinemaldierentzat, sustatzen jarraitu nahi dugu, eta mugarri nagusi gisa 2 elementu ditugu. Nahi dugu Espainiako zinema ikustea eta korporazioa ere bai. Bultzada bat eman da Espainiako zinema lehen katean egon dadin, prime time ere bai, hizkuntzako ofizialetan ere bai. Hori guztiz funtsezkoa iruditzen zait, baina gainera iruditzen zait kontsumo moldeen antzera gure RTV Play gara eta Espainiako katalogaren parte nahi dugu, 300 film ditugu eta bakoitzak aurkitzen duela hau ikuslego berria RTV Play dagoelako. Horri esker dugu RTV Play kanal hau Donostiako zinemaldian. Egun hauetan bultzada eman diona zinemaldiari eta zinemari. Eskerrik asko. Ametsak egia bihurtu nahi dutenei, eta nahi dugu zuen laguntzaile izan bidean Biba Gora Zinema eta Espainiako zinema ere bai. Gracias, Kontxi. Eskerrik asko, Kontxi, txalo bat beraientzat, eta gaur arratsaldean gozatzera eskapez. Eskerrik asko.